Bideo honetan zatikin arteko eragiketa konbinatuak egingo ditugu. Hasiko gara eragiketa konbinatu honekin. Orduan, lehenengo eta behin egin behar duguna da parentesiak. Lehenengo egingo dugu parentesi hau, eta gero beste hau. Orduan, lehenengo eta behin hemen ez daukagu zatikirik. Eta orain bai. Orduan, lehenengo parentesian, kenketa bat daukat kasu honetan. Zer egin beharko dut, izendatzaile komuna 1 eta 3 artean. Eta hori badakigu 3 dela. Batetik 3 pasatzeko bider 3 egin dugu izendatzailean. Zenbakitzailean ere bai, 3 bider 3, 9. Hurrengo zatikian, izendatzailea 3, izendatzailea 3, beraz ez dago aldaketarik. Zenbakitzailea dagoen bezala geratzen da, 5. Bigarren parentesian, izendatzaile komuna 5 izango da kasu honetan. 1 eta 5 arteko emekate 5 dalako. Batetik 5 pasatzeko bider 5, beraz zenbakitzailean 2 bider 5, 10. Bigarren zatikian, izendatzaileak 5, ez dago aldaketarik. Beraz, zenbakitzailean ere ez da aldaketarik egon behar. Egiten ditugu kenketak. 4 eren, ken, 3 5. Kenketa bat daukagu. Kasu honetan izendatzaileak ez dira berdinak. Ipin dezagun izendatzaile komuna. Izendatzaile komuna izango da 3 eta 5 arteko emekate. Kasu honetan 15. 3tik 15 pasatzeko bider 5 egin dugu zenbakitzailea. Izendatzailean bider 5, zenbakitzailean ere bai bider 5. 4 bider 5, 20. 5etik 15 pasatzeko bider 3, 5 bider 3, 15. Beraz, zenbakitzailean 3 bider 3, 9. Eta 20 ken 9, 11 izango da. Ezin da simplifikatu, bukatu dugu. Honako eragiketa konbinatua ebatziko dugu orain. Lehenengo eta behin parentesia. Eta parentesiaren barruan biderketa bat daukat. 3 lauren zati, eta gogoratu biderketa egiten da, zenbakitzaileak biderkatu, izendatzaileak biderkatu. 1 bider 3, 3, eta 2 bider 5, 10. Orain zatiketa bat daukat. Gogoratu, zatiketa egiten genuen biderketa gurutzatua. 3 bider 10, gora, eta 4 bider 3, bera. Konturatzen bazarete, bai zenbakitzailean eta bai izendatzailean zenbaki berdina daukagu biderkatzen, beraz, simplifikatu daiteke. Eta geratzen da 10 lauren. Hau, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea zati 2 egin ezkero, bost biren edo bosten erdia izango dugu. Egin dezagun orain eragiketa konbinatu hau. Gogoratu, lehenengo parentesi egin behar dugula. Eta parentesiaren artean kenketa bat daukagu. Orduan, izendatzaile komuna 2 eta 6 artean kalkulatu beharko dugu. Eta izendatzaile komuna 2 eta 6 artean, 6 da. 2tik 6 bider 3. Zenbakitzaile ere bai, bider 3. 1 bider 3, 3. 6tik 6 ez dugu ezer aldatzen izendatzailean, zenbakitzailea ere ez da aldatuko. Eta hemen 3 ken 1, 2, 6. Orain, zer daukagu bertan? Kenketa bat eta biderketa bat. Lehenengo biderketa egiten da. Baina biderketa egin aurretik.
zatiki hau simplifikatu aldugu, simplifikatu egingo dugu. Eta geratzen da, herena. Orain, kenketa ala biderketa egiten da lehenengo, biderketa. Gogoratu, zenbakitzailea bider zenbakitzailea, izendatzailea bider izendatzailea. Beraz, bat, ken, bat bederatzi. Zer egin behar dugu? Hemen ez dauka zatikirik. Ipiniko dugu zatikieran. Bat baten. Eta orain daukat, kenketa bat. Kenketa daukagunean izendatzaile komuna. Bat eta bederatziren arteko izendatzaile komuna bederatzi izango da. Eta orain, izendatzailea bederatzi, bederatzi ken bat, 8. Eta bukatu egin dugu honekin.